Lurrepelderekin esan dugu planetako karbono pilaketaren laurdena lurzoruek gordetzen dutela, eta inzuzen ere gai hori lantzekotan dira astelen eta aste artean etzi damu udako ikastaroetan, baina basoetara aplikatuta. Eta era berean karbono metaketa horretatik, karbono merkatuak nola litezken posible hori aztertuko dute beste gai batzuen artean. Eta islarien artean nazioartekoa gonbidatu dituzte, Donostiako Miramar Jauregira, baina etxekoak ere badira tartean. Aitor Onandia esate baterako, Basoa Fundazioko zuzendari teknikoa. Eta berari eskatu digu, lehendabizi behintzat, azalduko digun, zer den karbono merkatua. Beste edozein merkatu modu, ez da? Gauzak saldu eta erosi jendizan leko dirien merkatuek, otxute gauz baso maian berbait jendu nien egurre saldu eta erostera, baina ez da hori bakarrik saldu edo erosial. Da, kasu honetan, bai galdiko gineke, basuek xurgapen batekin dabe fotosintesisari ezker, eta hor karbono tonelada batzuk xurgatzen die, eta orduen egon alda gure gizartien erakundiek edo pertsonak interes aukin aldabenak eskubide horrek hartzeko. Batez bera, isurik eta batekin dauenak edorren prozesu batien, edorren prozesu industrial batien adibidez, karbono isurik eta batekin dauenak, interes aukin aldau konpentzetako edorren isurik eta hori. Azken finean, baso batean metatutako karbono kopuru baten eskubidea erosi edo saltzea zarituko ginateke karbono merkatua zari ganenean Aitor Onandiak azaldu digun bezala. Jakitun gara Europako basoetan geroz eta gehiago zabaltzen ari den merkatua dela hori, baina eta Euskal Herrian? Oinartien ezarri izan merkatu egiten die, basorik ez da egon leku baten, basu ezartzi. Karbonorik xurgatuko ez dagoen ekosistema batetik, karbono asko xurgatu edo kodauen ekosistema batera. Holako merkatuk ezarri zendio oinartien Europa. Euskal Herriko nada, aldaketa hori ez da, baso ez izetetik, baso izetera, ondala, irurogoi urte gertatu zala hemen. Orduan, eira horretako merkatuk hemen ezartzeko oso mugatu duen goza. Hori horrela, basoak beste erabatera kudeatza litzateke beraz irten bidea? Bazetia, baso kudeak eta mota batetik, beste kudeak eta mota batera. Eta horregaitik, xurgapen handixo bat akungo den baso batera bazetia. Hor da, aukeria, bale? Zain txamurre, ez da inerreza, horregaitik oinartzen ari da horretako merkatuek ez die ezarri, baina, bueno, esforzo handi baten txiburi da meneskolerzien, eta ba, hortik joetia, ze aukera bakarreteko da. Alegia, zer egin dezakegu basoak kudeatzeko orduan, alik eta karbono gehien atxikitzeko zuhaitz hoietan. Partida handi bat lurrien metatuko da. Hortuen hor ikusi genke zeharren genke basogintza baten barruen lurrera metatuko duan karbonu eduritzi daite. Hori aukera bat. Beste partida bat egur hilien metatute batuko da. Edo horritxuek eta horbela gatzen dana lurrera ondinen lur ez dana baina izin bitiartu horretan dagoena, ba hor dauen geruza bate bai, ba kontuten hartu diko eta ikusi diko da zelan gehitu aldan hor. Gero beste partida bat egon golitzeke, ba, enborretan, errametan, horrexetan, bale? Dorri behikusi binke, baselan kudatu genkeen baso bat, hor karbono gehiago egon deken. Eta azkenik, ikusi bidan adabe bai, baso bateko gurre, ba, ebaitin da nien egurre adibidez, ez da galtzen. Bale, askok pentsatzen dabe, dezagartu egin dela eta dinatzea egitea guk. Karbono hori gabiz, basotik atara, baina gure gizartien zartzen. Bale? Guk mueble bat egin bu, guk zutabe bat egin bu egurrezko dena, gabiz, basuen agondan karbono hori, gure gizartera eruetan. Zintzut lildo diez, karbono gehiago metatzen dabenak, adibidez. Morte txanda bat luzetu ikan bu, gero, arbolak denpora gehiago dauz ebai bari basuen, dorduen, karbono gehiago metatzen dabe gure nenborretan. Gure izango ditzake, ba, aukera bat. Beste batzu aukera batzu die, miezdi geki, bale, bakanketak geki. Horrek, azeleretan dago basuen askuntza, zangatzen dizen arbolak, enbizkorra eta gehiago azten die, orduen azken batean, aztia, arbolak aztia da karbono zurgapen bat, bale, fotosintesis gehiago egiten dabe. Lako, la fotosintesis da karbono zurgatzeko zendikun funtzio biologikoa. Orduen, merkaturatuko litzekena da, gehigarri bat. Bale, oza, basuek lehen dipe karbono kantida bat euken, baina kukin duen aldaketiaz, gehigarri bat eukun goda, bale, zati bat gehiago zurgatuko da. Bueno, ba hori izin golitzeke, merkatu honetan saldu alitzen golitzekena. Eta hori egiteko, Hostozabalen kudeak eta egokia egitea proposatzen dute besteak beste Basoa Fundaziotik, karbono metaketa hori areagotzeko. Eta hori lotuta, ostegunean eta gaur bertan ere bai, Gipuzkoako Aian jardunaldiak egin dituzte, Aitor Onandiak berak eta Beñat Rekaldek gidatuta. Basoa kudeatuko dugu alik eta karbono gehien xurgatzeko moduan beraz, eta horrek mesede egingo dio, bai klima aldaketari, bertako ekosistemari eta bar, baina beti etekin ekonomikoa ahaztu gabe.
azken batean hori da azkontzako danentzako ez da izango, baina azkontzako dira pizgarri. Bale, orduen, tekin ekonomiko hori, estator kontran, ostantzeko beste aukera batzuk, adibidez. Merkatu honetan, ikusi da nien ze kudaketa mota zien aproposak, ikusi da bebai, xurgatutako karbonue galtzeko ze arrisku dauen. Bale, ba, zute baten aurrien, gaixotasun baten aurrien, aixete batzuen aurrien. Orduen, ez da bakarrik kontu ekonomikue, barik eta horrek arriskuek zaiesteko be, basue, hobeto bideratute egon dekela, garantitzera. Bueno, bakai hauek eta beste batzuk landuko dituzte, astelen eta aste artean, udako ikastaruen barruan. Oraindik badago plazaren bat edo beste, presentzialki egin daiteke online ere bai, eta informazioa nahi izan ezkero guztia daukazue uik.eus elbidean.